Zuek egin izin dozu etxean tostadakein Bai. eta holango gozek. Da hori, hangoa da, hanbe bai, hango jenteak egiteuen. Ziren krepas, eta nik ez dakiz esan, kruspetak esaten ben. Nik uste zirela, nik ez du inoz jan etxezke, kruspetak ze hona diren. Krepak izaten ziren eta kremiaz edo txokolatiak bete eta horrek bete-bilok. Frigitzen dienak. Buñuelos. Buñuelos. Nik pentsetot hori zela. Bai. Deitzen zituen kruspetak. Kruspetak. Eta hor egiten ziren karnabaletan? Karnabaletan. Karnabaletako Karnabaletako oitorea zan. ameki zengo zan, zepesteran beste gunetan ez, baina hori krepak eta kruspetak ziren karnabaletako oiturak. Guk ez gendu zen etxien tostadak. Zuen etxean tostadak. Tostadak. Guk markiniko zeusan. Da tostadak zera oizkoak, ala ieskoak, eta bietarik. Bietarik, bai. Hemengo moduen. Bai, igual. Eta orduen, txarriankak frigidute, bai, zeten ziren, markineko usadizioen nik esatatzen ziren. Horren esatatzen mutilei. Jaten genuen, oso josue ziren. Jaten genuen hori, karnabaleta.